Euskaldunon altxorrik preziatuenetariko bat euskara da, gure hizkuntza da. Hizkuntza komunikatzeko erramientarik nagusiena da, eta hori da gaur eskaintzera gatozena, ezta? Tolosako Aitzol udal euskaltegia, eskualdeko euskaltegi bakarra da, eta horrek aukera ematen du berez, eskualdeko hainbat personen elkargune izateko baita ere, ezta? Aitzol udal euskaltegia da eskualdeko euskaltegi publiko bakarra. Eta horrek aukera handia ematen dizkiu, baina behartu egiten gaitu. Eskaintzak betetzea eta horiekin segitzea. Nuzkioz, 3 herritan, aigea, klasak ematen bertan, Astiasun, Larraulen eta Lizartzan, eta hainbat eskaera jaso ditugu. Arlo didaktikoa guri dagokio. Finantziazioa, akordioak beste esfera batean geratzen dira, baina altzo, ikastegi eta alegik eskaera indigute, berastegi ere hor tartean dela, ez da beraiekin itzein, eta ano eta irurakoekin ere itzein deu, ikusiko deu zertan den. Bestetik gure eskaintza ere zabaldu deu enpresetara. Batzuetan beraien eskariz, eta beste batzuetan, lehendikan zetorren prozesu batetik. Aitatu behar duguna da, publikoa garen aldetik, bekatze sistema bat, daukagula, obariak, eta beste urtetan udalak esfortzu handia egin badun bazuen, aurten handiagoa egin du. Eta orduan, 175ko obaria eskaintze zaie Tolosako ikaslei. Aurtengo berrikuntzaik, importantena izango da, arlo didaktikoan kurrikulu berria jarri behar dugula martxan. Eta batez ere, bi parametrotan definitzen da, bat ikaslea da ardatza. Eta bigarrena, eta hortan ja aurre hartua genuen, ez da bakarrik hizkuntza ikastea, eta komunikazio egoerak menperatzea. 15an zabalduko da maila azterketak egiteko matrikula. Eta prozedura betikoa izango da, beraiekin behar dute interneten bidez.